Arabiar merkatuan ateak zabaltzen hasteko helburua bete ondoren eta abiatzeko uneko agenda zereginez gainezka itzuli da lehendakariaren zuzendaritzapean Arabiar Emirerriak eta Katar bizitatu dituen erakunde eta enpresa ordezkaritza. Horrela, Euskadira iritsi da eta berehala jarriko da martxan Eusko Jaurlaritzak industria sailaren bidez eta Katarreko exekutiboak sustatu duten lan batzordea, elkarlanean jarduteko eremuak eta proiektuak zehaztuko badira. Batzorde horren ardatz nagusia arabiar agintarien sektore gogokoenen ingurukoa da. Hau da hezkuntza, osasuna, bioteknologia, energia berriztagarriak, garraioak edota terrorismoaren aurkako borroka. Arabiar Emirerri eta Katarreko agintari guztiek eta bakoitzak euren bileretan helarazi die interes hori lehendakariari Bernabe Unda Industria Sailburuari eta Guillermo Etxenike kanpo harremanetarako idazkari nagusiari. Misio honen iraupena 6 egunekoa izan da eta lehendakariak bilerak burutu ditu Arabiar Emirerrietako hiri eta industria garapenerako planen arduradun gorenekin. Horien artean daude Sultan Ahmed Masdarreko kontseilari ordezkaria eta Masdar City proiektuaren munduko lehenengo hiri guztiz ekologikoa arduraduna. Kaldun Khalifa Al Mubarak Emirerriko estrategia planen lauseke arduradunetako bat Mubadalako arduraduna dena. Biek erakutsi dute Euskadi berehala ezagutzeko asmoa euskal enpresak bertatik ezagutu ahal izateko. Katarren maila goreneko erakunde kontaktuak egin ziren, lehenengo Sheikha Muad bin Nasser Al Misnet Qatar Foundation edo zientziaren hiria bezalako proiektuen arduraduna den Xeke Andrearekin. Honek arlo horretan kolaboratzeko asmo erakutsi zuen bereziki Leioako neutroien espalaziorako zentroa eta Euskal Teknologia Zentroak ezagutzeko gogoa ere bai. Bestalde, Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, oinordeko printzea, zeini lehendakariak euskal enpresen gomendioa zekarren Juan Carlos erregearen gutun bat eman zion. Mundu global eta lehiakor honetan kanpora begiratzen ez duen herriak. Bakardadera zigorturik dago. Merkatu indartsu baten ateak ukitzera etorri gara. Sustrai sendoak landatu nahi ditugu hemen. Euskadi mundura ireki behar dugu, eta lan honetan kanpoak zaudeten euskaldunak beharrezkoak zarete. Kontaktu ezberdin horiek ahalbidetu dute gainera merkataritza ganberek eta misio honetan lehendakarerekin batera leku aldatu ziren 40 euskal enpresa baino gehiagoriek guneko merkataritza ganberekin eta enpreserekin elkarlanerako eta lanerako agenda propia ezartzea. Zeregin berezia bete dute misio honetan Persiako golkoan esleipen prozesu ezberdinak garatzen ari diren Sener eta Kaf bezalako enpresek. Bigarrena, jadanik instalatuta dago Abu Dhabin Mubadalarekin elkarlanean eta lehena proiektu ezberdinak jorratu nahian dabil. Esaterako tranbia baten eleizpena proiektuaren balioa Katarreko 300 milioi eurokoa izanik. Eusko Jaurlaritza euskal enpresetako praktika egokiak kalitatea eta gauzak ondo egiteko konpromisoa jendarteratzen ahalegindu da. Eta bere babes agindu du kanpoan lehiatzeko urratsa emateko prest dauden enpresa haientzat guztientzat. Urrats hori, hain zuzen, lehendakariak zein Unda sailburuak bultzatu dute, beste hainbat euskal enpresekin elkarlanean eta ez norgehiagokaren arabera egin dadin. Gobernuak hemen dauden enpresei lagunduko die, baina herri bezala jokatu behar dugu. Merkatu honetan, sartzea eta haren hauskundean parte hartzea talde lan bat izan behar da. Euskadiren eta euskaldunon onerako. For empowering women and meeting the Millennium Development Goals. Enpresa eta erakunde misio honen hasierako beste helburutako bat izan zen Euskadi energia berriztagarrien eremuan garatzen ari den zereginaren berri ematea. Horrela, lehendakaria Abu Dhabin burutu den etorkizuneko energien munduko gailurrean horien inguruko azalpenak ematen aritu da. Lehendakariak Ban Ki-moon Nazio Batuen erakundeko idazkari nagusiarekin izandako minutu batzuetako solasaldiaren ondoren, ondasuna eta enplegua sortzeko ere baliagarriak diren energia berriztagarrien aldeko apustua berretsi zuen. Euskadi ibilgailua elektrikoa, eguzki hotza edota ezoiko gas naturala bezalako arloetan garatzen ari den aurrerapenak agerian usteko. Energéticos que sean a la vez proyectos. Sueten iraunkor orokor eta egiaztagarria iragartzeko etaren azken komunikatuaren ondoren Euskadik bizi duen egungo egoera politikoa gure mugetatik haratagoko interesa pizten duen hausia da. Ondorioz, lehendakariak bidaia honen azken egunean Al Jazeeran eginiko elkarrizketaren hein handi bat hartu zuen.
Lehendakariak aukera aprobetxatu zuen, behin baino gehiagotan kanpoko nolabaiteko oinarpenarekin kontatu duen banda terrorista baten errealitatea erakusteko. Euskal turismoaren datuek marka guztiak hautsi dituzten urte honetan, sektore hau ezin zen Arabiar Emirerri eta Katarreko misioaren agendatik kanpo geratu. Horrela, Persiako golkoko turoperadorekin izandako bilera ezberdinen ondoren, 7 turoperadoretik 5 gutxienez presa saldu dira Euskadira etortzeko, Euskadi bere sustapenen xede bat gehiago izateko. Turoperadore horietatik 3 berehala lekualdatuko dira eta besteak Euskadi gonbidatu du datorren apirilaren 16an kongresu batera bertaratzeko zeinetan turoperadore honek munduko xede turistiko onenak aurkeztuko dituen bere 1000 bezero esklusiboenen aurrean. Kanpoan Euskadi erreala, enpresena, munduari begira dagoen etorkizuneko Euskadi aske, solidario, iraunkorra eta lehiakorraren aldelan egiten duten pertsonena ezagutzeko dagoen irrika agerian usteko.